Zientziari egingo diogu tartea segidan, izan ere neurozientziaren arloak aurrera segitzen du, eta 4.0 garaiotan zientzia eta industria eskutik estu-estu lotuta dijoaz. Gaur, Euskal Herriko Unibertsitateak eta Jaurlaritzak berak eman dituzte esparru honetan Euskal Herrian ematen ari diren urratsen berri. Neurozientzietarako egun berezia da gaurkoa. Izan ere, Achucarro Basque Center for Neurosciencek instalazio berriak inauguratu ditu Leioan, EHUko kampusean. Inaugurazio ekitaldian hainbat pertsona bertaratu dira, horien artean Cristina Uriarte hezkuntza sailburua, Carlos Matute Achucarro zentroko zientzia zuzendaria, Nekane Balluerka EHUko errektorea eta Mari Carmen Urbieta Leioako alkatea. Burmuinaren ezagutzan aurrerapausoak ematea ezinbestekoa da. Horregatik Achucarron aurrera eramango den ikerketa oso inportantea izango da. Zelula glialen ikerketaz arduratzen da Achucarro. Neuronen lana zelula glialei esker egiten da. Hauek nerbio-ehunaren zelulak dira eta bizitzeko euskarri dira neuronentzat, hornituz eta euren ingurunea babestuz. Nerbio-sistema funtzionamendua erregulatzeaz arduratzen dira. Ikerguneak Nicolas Achucarro medikuaren izena hartu du, bada bere ekarpenak neurozientzian aurrerapauso handiak eman zituen. Ongi etorriak eta mila esker bihotz bihotzez gurekin gaur hemen egoteko egin duzuen ahaleginagatik. Bai Urkulluk bai Matutek adierazi dutenez, neurozientzien alorrean Achucarro erreferentea izatea dute helburu. Horretarako instituzioen arteko lana ezinbestekoa izan da baita Bizkaiko Parke Zientifikoa eta Teknologikoko langileena ere. Achucarro proiektua finkatu da eta egoitza berri honen bidez etorkizun sendoa irekitzen du bikaintasun ikerketa zentro honentzat. Parke zientifiko hau duela urte bat ireki genuen eta gaur adierazten dugu bizirik dirauela. Gune hau unibertsitatearen eta gobernuaren arteko lankidetzaren adibide on bat da. Lankidetza horrek unibertsitatetik datozen giza baliabideen eta diru baliabideen erabilera bateratzeko eta hobetzeko aukera ematen digu. Euskal Herriko Unibertsitateak eta Eusko Jaurlaritzak helburu bera dute, gizarte oparoago eta jantziago bat lortzea. Inolako zalantzarik ez dut helburuak elkartuta bidaia batera egingo dugu. Eta bidaia horren mugarrietako bat ikergune hau da. Bidaia honetan indar guztiak jarriko dituzte inplikatutako agente guztiek, erronka zientifikoaren alde eginez beti ere. Matutek adierazi bezala, Scientia ad remedium, ezagutu sendatzeko.